Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, ongitorri bigarren kafera. Urtarriak 31 ditu eta beraz, amaitu da hilabete amaitezin. 2024ko lehenengo hilabetea pasada eta askorako eman du albiste onak, ezain onak. Tamalez, bigarren horiek gehiago izan dira. Eta ez da harritzekoa, urtean nola hasi genuen kontuan hartuta. Etxe bizitza eraikin bat ustu behar izan zuten errenterian suziri batek eragindako sute baten ondorioz. Ondoren etorri zen gripe eta COVID kasuen gorakada. Borja Lazaroren desagerpenaren 10. urteurrena. Istripuak gure errepidetan, mikroplastikoak gure hondartzetan. Behargin baten eriotza trapagarango lan istripu batean. Beste batena Arriben, baserritar baten eriotza musikan. Sexu erasoak hainbat herritan. Tierra muerta para mí. El mundo no es un buen lugar. El mundo no es un buen... Baina ospakizunerako tartea ere izan dugu. Korrikaren aurtengo edizioa aurkeztu ziguten eta hasi gara entrenatzen martxoan txipitxapa korrika aritzeko. Inauteriak egin dituzte Ituren eta Zubietan, Leitzan, Sunbilan, Berastegin, bertso eguna ospatu zuten Gernikan. Hala ere, tamalez gehiago dira albiste txarrak, magia pixka bat beharko dugu otsaiari ongi etorria emateko. Tira, ospakizuna ez zaigu faltako hilabetearen hasiera mentzat. Larun batean, otsaiaren 3 untzak azkena balitz bezala kontzertua eskainiko baitu. Taldearen azken kontzertu eta festa. Sekulako giroa egongo da, gonbidatu asko. Baina hori bai, sarrerarik ez, denak agortu dira. Bada aski ordulari, ez algara agonia, gehiegi luzatzen ari. Noiz utzi behar diozu, ni betiko usteari. Musika pixka bat eta Inigok esan duen bezala magia beharko dugu bai otsaiari aurre egiteko. Eskerrak gaur urtarriak 31 magiaren mundu eguna dela. Kapelatik untxiak ateratzea, belarriatzean txamponak aurkitzea, ilusionismoa, magoen mundu egunaren data hautatzeko Juan Bosko apaizaren eriotza eguna aukeratu zuten 1888ko urtarrilaren 31. Juan Bosko zinemaren patroia edo zaindaria ere bada, horregatik Goya sariak data honen bueltan ospatzen dira. Aurten ordea pixka bat atzeratu dira, otsailaren 10 arte. Eta magia eta zinema aipatuta, Harry Potter entzun beharko dugu, ez da? Txoko askotan topa dezakegu magia. Larun bat gau bateko solasaldietan, mendi gailur bateko loreetan, aurren arteko jolas batean, eta nola ez, musikan. Musikak jartzen gaitu magiatik gertuen. Eta Atahualpa Yupankik bazekien zerbait horri buruz, jaiotzez Hector Roberto Chavero gaurko egunez jaio zen 1908an Pergaminon Argentinar kantautore, gitarra jole, antropologo eta idazlea izan zen Yupanki. Atahualpa Yupankiren aita amerindiar jatorriko argentinarra zen. Aldiz, ama, Iginia Carmen Aranburu Euskal Herriko udalerri batean jaiotako omen zen. Baina hori etzen izan Atahualpak Euskal Herriarekin zuen lotura bakarra. Me llaman abandonado porque no engraso los ejes. Me llaman abandonado si a mí me gusta que suene, pa' que los quiero engrasar. Si a mí me gusta que suene, pa' que los quiero engrasar. Hainbat aldiz bisitatu zuen Yupankik Euskal Herria, batzuetan kontzertuak eskaintzeko, bestetan turismo egiteko erdizkutuan. Bidaia horietako batean ez dok 13 taldekoekin elkartu zen. 1978ko udaran izan zen, eta Pako Ibañez ere antzen. Esaten dute Mikel Laboak ezin izan zuela bere ilusioa disimulatu, urteak baitzeraman Yupankiren abestiak entzuten eta haren bertsioak egiten.
Laboak bera kontatu zuen kasualitatez iritsi zela Atahualparen musika bere belarrietara. 1950ko hamarkadan Bordelen erositako disko bati esker. Del cerro vengo bajando, camino y piedra, traigo enredada en el alma vida y una tristeza. Traigo enredada en el alma vida y una tristeza. Me acusas de no... Batzuk musikarekin egiten dute magia eta bestek literaturarekin. Gaurko egunez jaio zen Kenzaburo Oe japoniar idazle eta Japoniako literatura garaikideko pertsonaia nagusia. Bere eleberriek, ipuin laburrek eta saiakerek gai politiko, sozial eta filosofikoak lantzen dituzte. Besteak beste energia nuklearra, inkonformismo soziala eta existentzialismo. 1984an literaturako Nobel saria lortu zuen irudimenezko mundu bat sortzeagatik bizitza eta mitoa kondentsatzen diren gaur egungo giza egoeraren irudi nahasgarria osatuz. Ba begira, beste literatura Nobel saridun bat. Gaurko egunez jaio zen John Galsworthy, ingelesezko idazlea. Haren lehen lan nagusia The Forsyte saga izan zen Victoria erreginaren garaitik bi mundu gerren arteko garaia bitarteko ingelesen bizimodua kontatzen duen liburu saia. Literaturako Nobel saria 1922an irabazi zuen. Maialen lujan bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, ahots korren kontzientzietan. Eta batzuetan teknologia hainbeste garatzen da magia dirudiela. Ez dakit entzun duzuen, baina Elon Muskek iragarri du lehen aldiz txipa ezarri dutela gizaki baten garunean. Neuralink konpainiak Elon Musk dirudunarenak denak telepati izeneko produktu berria garatu du. Eta mugikortasuna galdu duten gaixoekin probatuko dute aurrena. Lehenengo ebakuntza atzo egin zuten eta ondo atera omen da. Txiporren helburua izango da garuneko jarduna irakurtzea, komilak jartzen nahi naiz, aginduak eman eta gailu elektronikoak kontrolatu ahal izatea. Masken arabera, txip horri esker, sakelako telefonoa edota ordenagailuak kontrolatu ahalko ditu gaixoak eta horiekin beste dozein gailu pentsamenduarekin bakarrik. Eta nola ez, irratiare bada magia. Has gaitezen gaurkoarekin, asteazkena da eta beraz musika barra-barra. Moare talde izango dugu gaur elkarrezketa akustikoan, Maili Gerriko eta Eli Berazak osatzen dute taldea. Eta aurreratu dezakegu, popa, folka eta elektronika nahasten dituztela. Eta gainera, doinuetatik haratago artean, gaur ere lagun artean, Maili eta Eliren antzera, Xavier Gorritxo izango da bestalea, bere kantu kutxunak gomendatzen, eta, ojo, gauza, eharrak garriko dituta. Ojo, eta Josune Belez de Mendizabalek kalabazak eman berdizkigu. Edo hori aurreratu digu behintzat, eskerrako ituta gauden. Goiuri zuri izango da, niri ez dizkidate inoiz kalabazak eman. Barkatu gor. Nik azken kalabaza jane ginoen, baina tira. Urtarriak asteazkena du gaur, eta urtarriak azkena du gaur, eta asteazkena da. Ongitorri guztioi bigarren kafera, bai, urtarria. Trampita! Badoa. Naiz irratian zarete! Zuekin Gartxotun zain letona, egunon Gartxot? Aspaldipo, ekipo, haupa zuek. Aspaldipo. Goiuri ez eizarandi, egunon? Egupon.
Eta izpetan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 714 du, urtarrilak azkena, 31 hain zuzen ere, goizak 10 eta 17 minutu izango ditu 12 segundu barru, eta hementxe gara guztuekin, zuzenean, gaurko koreografian superatu zeate, 12,5 diote. Bueno. Ba, horixe, hementxe garela horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko, ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Nondik agertu zinen 6 urteren azken lanetik, urtetxo batzuk igaro dira, 3 urte betetzera doa Kabo Kañaveral, baina atera zen unean bezain fresko eta indartsu entzun daiteke diskapuska honen kantua. Hementxe gure txatean aipatu digute, haupa Harry Potter, bai, Harry Potter, egunon gaztiak, egunon, haupa Gartxot, haupa Gorka, ongi etorri, ja, koreografian gaur superatu zeate, eta Gorkak dio, nire maite duta da azken 5 urte hauetan irratian ibilita gero, utzi dudala momentu batez. Zenbat elkarrezketa eta etapa bat itxi, eta berri bat asteko prest buruarekin pentsatu behar da. Gorka, ondo erabaki baduzu, eta ondo pentsatu baduzu, maitatutako erabaki bat behar du izan noski. Azken aldian gauza ez osonak gertatzen ari zait, gauza txarretatik gauza onak ikasi behar dira, eta txarrenari honena atera, hori besterik ez da geratzen, beraz, eutxi horri Gorka. Gartxotun zain letona zina zure maite duta? O maite dut ez da egit? Ez dut maite, 2 astetan ikusi ez zaituzte dela, eta faltan bota zaituztet, hori ere esan behar dakat, baina maite duta da, enaiz hemen egon, pixkat musika gintzan lanean aritu naiz, hain zuzen ere pare bat disko grabatzen, eta maite dut, gaur bertan dudan ustutze sentsazio hori ez, nahiko gogorrak izan dira 2 aste hauek, batek daki ere egindako lan guztiak ze fruitu edukiko dituen, edo ez, baina behintzat Gorkak aipatu den maite dutaren arira ere bai, gauza txarretatik gauza onak ikasi behar dira, eta nik ilusio eraberritu eta indartsuenarekin heldu diotere urte berri honi, eta lehen 2 aste hauetan tokatu da, 2 grabazio segidan egitea, eta maite dut oraintxe bertan dudan ustu sentsazioa, harima ustu da. Ez da ezer gehatzen. Eta zenba pixu galdu duzu beraz? Ez dakizten, pelotazuak eta kaslimonak eta ere edaten ibili geha, eta gozaltzeko... Oiek bere ganatu egin dituzu, baina harimak 20 gramo pixatzen ditu, ez da? 20 gramo gutxiago. 40 igual, orduan, joe. Goiuri ez eizarandia zein da zure maite duta? Ez dakit maite duta den, maite dute maiteko nuke, ez dakit oso ondo zer den, baina historiotxo bat dakartnik tarte honetarako. Izan ere gaur, urtarriak 31 da, eta gaurko egunez, duela 40 urte, irratsaio bat amaitu egin zen. Elena Frantzisen irratsaioa.
Eta zergatik dakartenik historia hau ona? Ba oso historio bitxia delako. Esan bezala, gaurko egunez amaitu zen Elena Frantzisen irratsaioa. Duela 40 urte. Hau da, 1984 zen, ordurako ja, Franco hilda zegoen, Felipe González zen Espainiako presidentea, eta tira, irratsaio hau Espainian emititzen zen. Eta zergatik da interesgarria? Ba bueno, gauza da, hasi zela pixka bat estetika munduan, ez? Ematen zituen emakume batek, Elena Frantzisek, gomendio batzuk, bankillajeari buruz, kremei buruz, horrelakoak. Baina pixkanaka bihurtu zen aholkularitza irratsaio batean. Hau da, Espainiako emakumek gutunak bidaltzen zizkioten Elena Frantzisi, aholku eske. Orduan, Elenak irratsaio horretan egiten zuena zen, hainbat gutun zabaldu eta erantzuna eman. Eta, bueno, nola baiteko erreferente bilakatu zen, eta orduan jendeak asko idazte zion. Eta jendeak jaramon egiten zion, eta orduan berak esandakoa egiten zuten. Zer da kontua? Zer motatako galderak egiten zizkietela emakumeek? Nere senarrak jipoitu egin hau zer egin dezaket, eta Elena Frantzisek erantzuten zuen. Bueno, hobe ezkonduta, soltera baino, beraz aguantatu eta eutxi hor. Beste emakume batek. Enteratu naiz nere senarrak adarrak jarri dizkidala, eta orduan Elena Frantzisek erantzute zion. Ulertzen dut, triste sentitu izana hori jakitean, baino gizonak behar du bere askatasun puntu bat, beraz, zuk jarraitu bere alboan eta ez da ezer gertatzen. Edo beste batek esaten zion. Begira, Elena, maiten bindu naiz Egiptotik etorritako bizilagun batekin. Eta Elenak esaten zion, aztu pentsamendu horiek, zuk behar duzuna da, gizon zuri espainiar bat alboan, ze ulertzen dut zu maite mindu izana, baina gero honek arazoak besterik ez dizkizu ekarriko, ze ez da zure kultura berekoa, ez da zure jatorri berekoa, horrelako aholkuak emate zituen Elena Frantzisek. Gaur egun onartezinak eta pentsa ezinak, baina jendeak, nola hain erreferenti bihurtu zen, emakumek esaten zuten, Elena Frantzisek hau gomendatzen badit, hemen geratuko naiz, eta orduan aguantatuko ditut tratu txarrak eta aguantatuko dut dena. Gerora deskubritu zen, Elena Frantzis, ez zela existitzen. Elena Frantzis, gizon bat, edo besan da, gizon bat baino gehiago zirela. Ideologikoki frankismotik gertu zeuden gizon batzuk, eta iten zutela aktore bat kontratatu, emakumezko aktore bat kontratatu, irakurtzeko erantzun horiek, baino beraiek prestatzen zituztela, eta beraz, bazela propaganda ideologikoa egiteko modu bat. Eta orduan, gizontxo horiek, horien artean beraien buruzen Juan Soto Biñolo, gero berak konfesatu zuen, beraiek emakumeentzat, beraientzat ustez espazio segurua zen hori erabiltzen zuten, beraien ideologia matxista eta kontserbadore eta violento eta zargitua ezartzeko. Eta tira, gaurko egunez bukatu zen, duela 40 urte irratsaio hori, gerora jakin genuen dena gezurra zela, eta nire maite duta da behintzat jakin genuela, eta behintzat gaur egun badaudela beste emakume ikerlari eta kazetariak horrelako gaiak gurera ekartzeko lanean, eta maite duteza da emakume guzti horiek jasan behar izan zutena, ze orain hau kontatzen dugu bitxikeria bezala, baina nik pentsatzen dut Elena Frantzisi kontatu zionak, nire gizonak jipoitu egiten hau, eta Elenak erantzun zion jarraitu hor ez dibortziatu, pentsatzen dut emakume horrek jarraituko zuela jipoiak jasaten, eta hortxe nire maite duteza. Hemen txegoizeko 10:26 minututara goazen honetan, nire maite duta faltako da oraindik, eta esango dut, batutan maite dudala, ez dut benetan maite, baina gaur bezalaxe, badaudegun batzuk nun oso goiz jeikitzen naizen, esnatzen naizen, gogoz kontra, gorbostak aldera esnatu naiz, eta gero berriz ere lohartzea kostatzen ari zitzaidan. Eta ez dut hori maitatzen dut, batutan goiz giro hori aprobetsatzen duzunean gauzak egiteko, eta gaur pentsatu dut, mendira noa.
eta gero behiratu dut daiotik esan, bueno, norazoaz, hemendik 2 ordu eta piku edo 3 ordutar arte ez du egunak argituko. Beraz, berriro sartu naiz, horrego naiz, total, galdu dudala goizeko 2-3 ordu ezer egiten, da gainera lo gutxi eginda nabil. Beraz, horixe da nire maite dute, aprobetxatzen ez diren goiztiarrak diren esnatze horiek. Baina galdetu halko diogu bere maite duta gure gaurko lehen kolaboratzaileari, ze dagoeneko prest daukagu, Gasteize inguruan, Josune Belez de Mendizabal. Josune, mikrofonoa desmuteatu beharko duzu, zuentzun zaitzagun, ze ikusten dute, itxita daukazula, eta horrela ez zaitu entzungo. Egunon, Josune, horre bai? Kaixo, egunon, zemoduz? Ondo, eta gu? Zuek, bueno, desbelauta, insomnia jota, edo zeari zinen kontatzen inigo. Zango nuke, bai, ez dakit, bai. Insomnia jota. Bueno. Iargi betea da, Iargi betea da? Bai. Gaur noiz izan da? Bai, Duela 3 egun. hori izan behar nuen, duela 3 egun nik bai somatu nuen. Duela 3 egun izan zen, baina, karo, eraginak, bueno. Adina eta gauza. Egia da gero Merkurio retrogradon egonda, iargi betearen eragina 3 egun, 2-3 egun beran dago. Merkurio retrogradon dago momentu honetan? Beti dago Merkurio retrogradon niretzat bai. Beti zago. Bueno, beti ez dago, baina retrogradoak egon badaude. Egon badaude beti, bai. Leku guztitan. Merkurio basotxo bat emateko gogoa ematen du batzuzen bai. Oie, baina zerbait kontatu nahi nizuen, zesan behar dut nik orain. Zerbait positiboa, polita. Zerbait positiboa. Vale, pues nire maite duta, venga. Aurrekoan lagun batek idatzi zidan, eta esan zian, irakurtzen ari naiz liburu bat, eta protagonistari zure antza hartzen diot. Ze polita. Bai, eta, liburutegira jo nintzen, eta hartu nuen liburua, eta irakurtzen ari naiz. Katixa Agirreren Berriz Zentauro izenekoa. Eta, aparte, iruditu zaidan, hori polita, bai, hori norbaitek zutaz momenturen baten gogoratzea, eta bidaltzea olako WhatsApp bat, eta gero ere kuriositatea, oraindikan, hasi berri dut hau, ez dut asko garatu oraindikan, ez dakit nondik nora doan hau protagonista, baina esaten nuen, nola ikusiko nau lagun honek. Ez dakit, ez da egunero egoten naizen horietakoa. Bueno, da, Amaia Irazabal antzezlea, ezagutuko duzu igual akaso, eta, gure egunean horra arte drama kantolatzen duen aulestiko aste horretan elkarrekin konpartitzeko aste oso intensoa izaten da, hor elkar ezagutu genuen, eta noizean behin ona baratzara datorrenean, edo elkartzen gara. Eta hori izan zidan, eta orduan nago en plan de, bera Amaiak nola ikusten hauen, ez? Edo, karo, egunero baldin batzaude pertsona batekin, ezagutzeko aukera igual gehiago daukazu, baina holan, ze impresio ematen diot nik lagun honi. Ni oso urduri ongo nintzateke, pentsatuko nuke, ai ama, eta gero ni ez banaiz bat ere identifikatuta sentitzen, irakurri duanarekin, eta nire inguruak horrela ikusten banau? Nik zalantza bera daukat, Goiuri, bai, gauza bera, Gauza bera. Eta gero aparte, gauza, maite minduta, dale, maite mindutarekin. Venga, Josune, haupa maite dutarekin. Maite mindute hori. Uste dut, barrutik duzula. Bizitzarekin nago maite minduta, Inigo. Ez esan behar nuen pixkat lotura honekin eta argitalet, nola nagoen gaur, eta ja bi kafe hartu ditut, liburu ez ari garela eta Ander Lipusena ere erosi dut, badakizue indituela bi tomo bezala, batean bitakora kuaderno bat bezala, eta kontatzen ditu anekdota pilo bat, ez? Antzerkien laberintuan. Eta, de hecho, zuekin egon nintzenean Durangoko azokan, gero, EASeko estandera jo nintzen, eta han erosi nituen bi liburuak. Eta, bidali nion, Ander Lipusi, erosi ditut, behitu Goiurik dauka hor pantailan ikusi dezakegu, antzerkiaren laberintuan bi, bani, bat lehenengoarekin ari naiz, dela totxoena, eta hor anekdota pilo bat kontatzen ditu, jende askoren inguruan, eta berak esan zian, zu ere agertzen zara? Asi, pozik nago, ez dakit ez da ere nola edo zertan agertuko naizen, baina horiek maite dutak neriak gaurkoak, literatura universalean dagoela Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, Marquesa,
Josune, gauza bat daukazu ona, eta da, gutxienik parrafo oso bat behar duela zu aipatzen. Bai, naiz eta ezer kontatu, ezta? Ja bakarrik abizenekin, listo. Behin topatu nuen kaletik Josune Vélez de Mendizabal Fernández de Garay alde. Punto eta aparte. Horri dira, presio bat ematen dizu hor, presentzia bat, eta den. Bai. Ba, maite dutak amaitu ditugu, baina ez dugu kortiniari jarriko, ze The Enormous Room izeneko talde baten kantua entzuten ari gara, The Enormous Room izenekoa, 22 minutuko kantua, oso gomendagarria, duela gutxi deskubritu nuen frikadak iragurtzen porai, eta uste dut saretan daukaten gauza gutxietakoa dela hau, baina asko merezi du, eta gero sare pixkat alternatiboagotan eta topa daitezke beraien lan gehiago. Beraz, Josune Vélez de Mendizabalekin txiri buelta egiten hasiko gara, eta ez dakit nik zertan dena, ze Goiurik esan du kalabazak eman zenizkigula, baina kalabazak eman ez, hemen zaude. Beraz, ez dakit... Ez dakizue. Bueno, igual gero jakingo duzue, klaro, noski kontatzen baldin badu, jakingo duzue, baina igual aldez aurretikan ere badakizue jakin gabe dakizue nik. Aha! Wow! Ostra, iruelta egin hasi orduko. Burura, Friends telesaieko estena bat, spoilerra egingo dut, bale? Ja, 30 urte. Claro. Hombre, bai, eta nik ja 3 bider edo 4 edo 5 ikusi dut, a ber, bota, Goiuri. Chandler eta Monica pertsonaiak, ez dakit, laugarren denboraldian edo, batean elkartu egiten dira, ez? Hasieratik ezagutzen ditugu pertsonaiak, bakoitza bere neskalagun, mutilagun, soltero, egoera askotan, eta gero elkartu egiten dira, eta, harrigarria da. Eta orduan, pixkanaka beraien lagunak, Friendsak, joaten dira enteratzen. Eta iristen da momentu bat, batzuk badakitela, baina ezin dute aitortu dakitela, eta orduan momentu batean sekretuak lehertu egiten du, eta orduan elkartzen dira. Joey eta Chandler, eta hasten dira hizketan. Baina beraiek badakite, nik badakitela, zuk dakizula, beraiek dakitela, nik jakin beharko ez nuken hori dakizula, beraiek ez dakite, nik dakitela, baina orain badakizu, nik dakidala, jakin ez beharko ezingo nukeen gauza hori, eta bada ez egite, minutu bat. Bai, konvertiazioa, baina izan da hori guaintxe Josunek egin diguna. Josunek aipatu behar digu zerbait, guk ez dakiguna, baina jakin gabe agian badakiguna. Agian behar bada pika. Bai. Hortxe, hasiko naiz. Gaur... Ni flipatu daukazu, Osea, erabat galduta. Ez zaude galduta, badakizu. Badakit, bai. Ez dakizu dakizula, baina badakizu. Bai, jakin badakit. Hemen esan dute, zorabiatu naiz. Txatean, eske, bueno. Normala, txiri bueltan beti, hori ere egia da. Bat hemen arkakuso iritsi da denankazora jartzera, txiste txarrak egitera, ze esan daiteke bigarren kafea handiak direla talde honetakoak, enormus. Arkakuso. Arkakuso, egin bai, orduan ez da spoilerra, kaixo Arkakuso, menari dira, kontua da Arkakusok diola aste artean, bere txiste top-topa galdu nuela. Top-topa berak dio, Nola izendatu biben liburu eta beste pelikula baten izenburuarekin. Zorabiatu naiz. Come, reza, ama. Badakigu galduta zaudela. Ni galduta nago. Ni horren bai zorabiatu naizela. Ez dizu harrapatu? Nik ez. Ai, ama. Biben pelikula, badakizu orain, Baionak egin La Sociedad de la Nieve, inguruko pelikula, 80. hamarkadan beste pelikula bat egin zuten, Biben izena zuen, eta Biben, atzo aipatzen ditu ginen, spoiler bat zela, eta orduan, Arkakusok esan zuen, agian Biben beharrean, komerreza ama, deitu bertzaiola horri. Tiketun ez da txarra, Bai, txarra da. Txarra da. Bueno, gustotarako. Erdipurdikoa esango. Hainbestekoa. Josune Vélez de Mendizabal. Segizuk, denak zorabiatutago dagoeneko, gure entzuleak irrati kanal aldatzen ari dira, pentsatu bueltatu. Inor hori gara entzuten bigarren kafean, pasatzen jende honi, zein da beraien dilerra, Josune. Kafea, salantzarik ez. Heldulekuren bat ematen diguzun. Venga, hasiko naiz galderekin, ze, ni gaur nago dezentrauta pixkat, oso goiz hasi naiz lanean, eta azeleatuta nator. Galdera, gaurko txiri buelta, zertaz arituko gara, zer ikusirik dauka, kalabaza batek,
Eske, nik uste dut ja, esaten badizu ez zerekin, bueno, hasiko naiz beste gauza batekin. Venga, kalabaza tripontzia gogoratzen duzue? Marrazki bizidon horiek? Aurrekoan ekarri genituen gogora, Patri postaria, orain kalabaza tripontzia. Hau izan zen, animaziozko filmeak ere egiten zituen produktora bat, esango izue ze produktora den, dauzkat hainbeste leio hemen irekita, leioak ze politak itxaron, hau da denbora egiteko pixkat. Josun, ez du kokatzeko, kalabaza tripontzia Googleen jarrita agertzen den data da nire jaiote urtea. Eta zein da hori, 1984 izan daiteke? 85. Jartzen du. 85, bale. Baina 84an ere badago kalabaza tripontzia, beraz, hor 80ko hamarkada hasiera. Bai, hau da, Lotura Films izeneko ekoiz etxeak egindako marrazki batzuk ziren, gerora etorri ziren beste batzuk, Fernando Amezketarra, Kuku Biltxo, zegeio, hainbat etorri ziren, eta zergatik aipatzen dizuet hau, referentzia moduan emateko, gurean askotan kalabaza esaten dugu, eta kalabaza tripontzia, nik daukator unibertsoan, ez dut goratzen oso ondo nolako marrazkiak ziren, baina bai gure garaian umetxoa ginen horietan, horiek ikusten genituela, eta hau antza, bai? Hemen zatean esan du Spiderman-derrek, bai, oso arraroa. Animazio hitz egiten baduzu eta Spiderman-der badago, beti dago referentziaren bat hor. Usok ere, kalabaza tripontzia honenak, niri lapurretarena gustatzen zitzaidan. Ja, nik ez dut nik bastante freakia nintzen pelikula honena. Gainera, YouTubeen dago eta esango nuke orain dela ez hainbeste ere ikusi nuela. Baina itan gogoratzen naiz Arkakusuk esaten duen lapurretarena eta Indiokerrek brutalak ziren. Brutalak ziren. Bazuten horrela puntu norla puntu dira hortzaroa. Mitologiko eta psikodeliko aren asketa, gogoratzen naiz hasieran Aiton bat agertzen zela espazioan narratzaile bezala eta sinopsia irakurriko dizut inigo. Animo. Espazioan dagoen satelite bibotedunak erakutsiko du kalabaza tripontziaren mundua. Mundu magiko honetan animaniak, Kuku Biltxo, Tartalo, hitz egiten duen eraztun miraritxua, sua botatzen duen 7 buruko erensugea eta galtzagorri bizi dira. Zak. Musika Oskorrirena, gidoia Koldo Izagirrerena, Juan Bautista Berasategiren zuzendaritzapean. Nik ez dut behin ere ikusi, baina ikusi dugu zain jogo. Bai, daukagu hor Valencia ikusteko eta kalabaza tripontzia. Euskal produkzioetan aitzindari eta azkena, ez? Hasieratik zaitezte, mesedez, bai, kalabaza tripon, nik uste nun jende guztiak ikusia zuela, hau da, ez dakit, eskolan edo, ez dakit, lotzen dut horrela eskolan baitekin, bezala ez etxean norberak bideoa eduki edo VHS-ean baizik eta zakit. Zinemara junginen gu, gartxot. Zinemara ikustera bai. Kalabaza, tripontzia, bai. Kuku Biltxo, super top, Marian kantazan. Mariane kantazan ikdakina moduan ororen aitzinean. Goiuri, ez padezu ikusi, ez daukazu infantzia politik. Igual dauka, zera, aurtzaro diferitu bat, ez? Bale, barkatu eska, 1985 bostean Espainiatu zela esan duzuen. Goiurik minus bederatzi urte zozkan. Minus 10. 85 minus bederatzi, maja. Horentxe, kontatzen aritu zara 30 urte bete dituzula, eta orain zera. Kontatu? Zuzu kontatu? Bueno, aste honetan kontatu duzu. Urte betetze jaia bai, egontzala, hori bai. Urte betetze jai bat egontzala, baina zenbat urte egin ditudan, baina bai. Kontatu zenuen Goiuri. Ez du kontatu. 30 urte bete ditu Goiuri. Ez ditut kontatu. 30 urte bete ditu Goiuri. Horrekin esan nahi dut, nik kalabaza tripontzia zudala ikusi, baina urtzaro politia eduki dudala. Nik ikusten dituen unibertsolariak, adibidez, ikusten nuen unibertsolariak, ikusten nuen Artz Txiki, ikusten nuen Fernando Amezketarra. Bai. Isidoro, ojo, Isidoro errazan, katua, euskeraz. Isidoro! Egin marko dugu igual, revival bat, noizbait, abesti hoiena bai. Nik esan, batez ere oso dragoi bola zalea. Ai, bai. Dragoi bola zeta,
Izon gohan. Bai, hori, baina ni horra ja harrapatu ninduen instituto garaian, Piskat, hori ja, bueno, edade kontua bera, baina bai, nahiko nagusi, baina hartu genuen gogo batez, dragoi bola. Dragoibolako abesti polita zan itxierakoa. Ametsak ez dauka inongo mugariketanik, aldegin nahi nuke hemendik, pram, pam. Pam, pam. Bueno. A ber, indiok horrek dio, ez da berdina zer? Zer ez da berdina? Zer, zure haurtzaroan nerea baino hobea dela esan nahi duzu? Barkatu? Unibertsolariak ari dira hemen. Ez, baino, ez da berdina ezakit zeri buruz ari den. Ja, igual, zuk ikusten zenituen oiek marrazki biziunak eta guk ikusten genituenak, igual ez dira berdinak. Beharkak usio dio, nire nintzen jaiota ikusia daukat. Berdin da, esaten du, Son Goku bezala urtero reponitu beharko lukete. Kalabaza tripontzia, Nik esango nuke, ja pixkat, bideratzeko ere, eta gomendioa borobiltzeko, kalabaza tripontziak badauka, gerorako produkzioetan, nire ustez, badauka horrelako atrebentzia bat. Bada pixkat zerbait arraroa eta, ez dakiz egitzela, lisergikoa bezala, ez? Mitologia aipatzen du, baina oso marrazki bereziak dira, eta nik uste bazela garai bat, non horrelako apostuak egiteko ez dakit, tesitura igual bat zegoen, eta gerora etorri zirenak, bazeukaten igual marrazkin aldetik oikotasun bat, trataeran eta historian, kalabaza tripontzia da horrelako bidaia abstraktu oso berezi bat, guri ezagunak zaizkigun, mitologiako eta beste zenbait elementurekin, baina nigoan dauka txikitan utzi ninduela what? Bezala. Eta bai, orain txikusten ari gara, hori da tartaloek baso bat nola mugitzen duten eta ibiltzen joaten dira, eta egia esan oso berezia da, gomendioa handia, eta ikusi beharrekoa, goiurik eta ikusi ez duen orok. Nik hemen trailertxo bat jetxi du gure entzulei elkar banatzeko, eta pixkate, irudia ere ikusten ari zaretenok, ikus dezazuen ze animazio ze ari garen, baina kuriosoa da bintzat. Beldurra eta den ematen zuen tartalok bere garaian, igual txikian nintzelako, baina bai, ez dakit, animazio oso modu berezia, honen beldurra ematen zian. Bai, nik ulertzen du tartalo honek beldurra ematea, Bai. Ulertzen du tartalok orokorrean beldurra ematea. Tartaloren marrazki guztiek daukate puntu beldurgarria. Ja. Bueno, nik kalabaza tripontzia ekarri dut arira, pues, kalabazen inguruan hitz egin behar nuenez, baina hori, ze gustora ibili naizen ere eztabaida edo ez dakit, hizketaldi honetan, hori dana gogoratzen. Nik esan bezala hor neukan ere bai, atzo begiratu nuen pixka YouTubeen, eta jolin, non aldatu diren marrazki bizidunak. Bueno, eta zertaran entorren ni, txiribueltan hitz egin nahi nuen, hori, kalabaza batetik, eta bestetik Paul Urquijo den inguruan. Goiuri, orain ezerrez. Orain nik kontatuko izuet, eta gero zuk esango zu zerbait noski. Gaurko txiribueltan zer ikusirik du Paul Urquijok kalabatzekin, bere filme berria da, bere lantaldeak jaten duen menua errodajeetan, otordu ez, hortua jarri du Paul Urquijo Gasteizen, jai dugu honekin. Bueno, jai ez, into jai. Hirugarren ekuazioan kalabaza, Paul Urquijo eta into jai. Hori da txiribuelta gaurko asmatu duzue? Zertaz ari naizen? Orain badakidana zer den. Oi, ama, orain badakit zer den. Nik ere bai. Jakin manekin. Gartxot, ez zer esaten orain, Inbeste tartalo, eta orain zer? Bentsatzen nahi, zarrapatu nauzu horre... Kalabaza, Paul Urquijo eta Intu Jai antzerkitaldea. Bai, Gartxotek guri kontatu dugu kalabaza tripontziaren kontua, eta guain guk berari kontatu behar diogu Paul Urquijok ohorezko kalabaza saria jasoko duela ahozkotasunaren nazioarteko jaialdian. Banekien nik, zuk zenitiela, goiuri, bai. Kalabaza dela, eta kalabazak ematea normalean txarra dela, edo kalabazak jasotzea ez da oso divertigarria, baina kasu honetan sekulako orea da. Urrezko kalabaza saria. Hori da. Bai. Irati filmaren musika jarri duten. Baita, txiribuelta lotzeko Josune, zago nuke,
seguro Paulok ikusi dula kalabaza tripontzia. Eta izu eruditzen bere Ja, bai, nire iruditzen zait, bai. iturri eta artean, egon bar da horrelako beste askoren artean, hau iturri bezala zen, nabari zaio, ez dakit gauzak, muga estetiko horretara eramateko nahia, eta bueno, nik esango nuke horrela lotuko dut. Berak ziur ikusi duela kalabaza tripontzia, eta bueno. Bai, igual galdetu beharko genioke, noiz bait, Bai. Ta zuk esan duzu Gartxot, gaina esan duzu, ni nahiko frikia nintzen, eta nik uste dut Paul Urquijok ere onartu duela askotan, esan duela, baina, komunikabideen aurrean, bera ere nahiko frikia dela, ez da. Orduan, bai, nik ere holan egiten dute holako elkartu egiten dudala, ez? Kalabaza tripontzia eta Paul Urquijo zinemagile arabarra gazteiztarra. Bueno, pues hori kalabaza jasoko duela, oso ondo esan duzuzuk Goiuri, eta zergatik, eta errementari eta irati filmen zuzendari honek beti egin duelako apostua euskaraz, ez? Bere lana euskaraz egiteagatik. Orduan, bueno, pues horre izango duzu, uste dut, horre Tolosaldean izango da hori, Goiuri, Hausaoko Tolosaldean, izango da, Tolosa eta Ordizia jartzen du hemen albistea. Baita Goierrin ere, Hausago jaialdiaren inguruan ostiralean ez ostegunean ariko gara, mai Gorostiagarekin. Baina, bai Araba, bai Gipuzkoa, eta baita Nafarroa ere zapalduko ditu Hausaok. Lehengoan aritu nintzen mairekin komentatzen, oraindik Bizkaiaren konkistatxo hori falta zaiela, eta bereziki falta zaiela baxe Nafarroa Lapurdi eta Zuberoaren konkistatxo hori. Naiz eta iparraldeko hiru lurralde hauetatik, hiru territorio historikoetatik edo, hiru lurralde historikoetatik, ahozkotasunaren erreferentzia asko heltzen zaizkigun, edo badauden behintzate kontalariak eta narrazioan aritzen direnak, baina gerora jaialdia aruntzera matea pixka bat kostatzen ari zaiela. Jaialdia egongo da, Tolosa, Ordizia, Arrasate, Hernani, Eskoriatza, Ibarra, Oñati, Iruña, Aramaio, Zizurki, Lizartza, Alegi, Asteasu, Ataun, Oza eta Barrundia, Amezketa, Elduain, Belauntza, Segura, Elgoibar, Irura eta Iruña. Horixe guztiak. Aizu, oso ondo, zelako turra, erriturra, ze ondo. Segurazki hor, ez dakite oraindikan izenak aipatu dituzten, hemen jasotako albistean, nazioarteko 25 artista baino gehiagoren 50 ikuskizunak izango dira, hau jaialdi honetan, eta ni pentsatzen dut, gure Ane Gebara, Arabar Maitia, antxere egongo dela oso laguna dela intu jai taldekoena, Mairena bereziki eta hortxe pentsatzen dut ere bai, Arabatik daukagun iaia onena da. Ane Gebara, Itziarrekalde, beste hainbat ere badira, baina bi hori. Baina asko dituzue Araban kontalari, ez da? Esango nuke Iñaki Carretero ere arabarra dela, ez? Bai, hori da. Antxe duzue... Ai, ama! Oin etorriko. Bai, hola, mutil oso guapo bat. Vinagret. Aitor Vinagret. Bai, Vinagret, bai, klaro, eta nik ez dut, enekien nor, gura Aitor Vinagret, bai. Eta gehiago, azten ari gara inbat izen, egia da, ez karela nanari begira egoten nukotarrak diren jagiteko, baina badakit esango nuke, referentzia batzuk hemen badira, bai. Indarra ematen diola ahozkotasunari. Hemen txarkagu xoti, gortik aurrera, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialderen fana deklaratzen naiz, zerba, eta dio, asko oso gustoko dudalako bere komunikatzeko modua. Eta Spiderman-darrek dio, oso guapoa, ni... Zuk esan dezu, badago beste kontalari bat oso guapoa dena. Eta zuzu izenik esan Spiderman-darrek, ni. Vale. Oso guapoa, ni. Deskribapen horrekin. Zuere bai, Spiderman-darrek, baina, Vinagret ere oso guapoa da. Jazta, simos. Barrutik eta kanpotik, bai, hori da. Bai. Aizu, Josune, gauza batea aipatu nahi nizun agurtu aurretik. Atzo Gasteizen izan ginen grabazio batean. Nola eta Inigo eta atzenean deitu. Lotxagabea. Gero insomioa jota, zerbaiten gatik izango zen, igual, sentitzen da.
Kontua da, korrika eta presaka iritsi, eta korrika eta presaka bueltatu ginela, eta ez pentsatu, ez dago, denborarik hemen tartean, Josunerekin kafe bat hartzeko ere, baina, urrengoan bai, pentsatu nuen, ez pentsa, gogoratu nintzen zurekin, esan, ez daukagu tarterik, gainera, Gasteiz pixkat periferikoan ibili ginen tarte gehienean, baina, grabazioaren amaieran Andra Marizuriaren plazara hurbildu ginen, eta antxe hurbiltzen ari ginela, etorri zitzaigun Victoria Gasteiz jartzen duen, landare moduko horren irudia, eta horrekin lotura Green Capitalarekin. Eta osnarketa bat etorri zitzaidan burura. Inork zerbait esplotatu eta komunikatu aldu hobeto, Gasteizek Green Capitala, baino, pasadira, ez dakit, amarkada. 2012 izan zain. Eta horretik beste Green Capital batzuk izan dira, eta izango dira, baina Euskal Herrian Green Capitala Gasteizen geratu zen betirako. Claro, baina hau da pixkat, lehendakaria zarenean bezala, Aita Santua zarenean bezala, dira titulo batzuk ja gehatzen diela, hor gehatzen dira. Ez da gizer oia, ez da, Green Capital, eta bai. Donosti izan zen, kulturaren hiriburua, eta ezkara gogoratu ere egiten, akaso ez gogoratzea hobea delako ere. Hor, badago, Gipuzkoako hiriburuaren zaurietako bat, hiritasun kultural horretan. Baina ez debia, Gasteizko Green Capital kontzeptori, badirudi, ez da ja hor txertatuta geratu dela. Bai, hor txertatu zen, Green, bizikleta bideak, hori bide gorriak daudela asko, oso, grazia egiten dize, Txubio Fernandez de Jauregik, mostrenkan, eta besteak beste ibiltzen den artistak, badauka olako paseo bat, deriba bat egiten dana, ez, iritik, eta improvisatzen du, eta batzutan esaten du, Vitoria Gasteiz, zelako hiri agradable, ke agradable, eta askotan aipatzen den, adjetiboa da, ez? Gasteiz dela, pues hori, atsegina, bai, eta egia da horan pixkat, pues hori, green, oso lasa ibiltzekoa, ez dago tentsio asko, ez dago ez da ere trafiko asko, baina, bueno, ikusi zenuen goroldioa deitzen zaio horri, goroldioa da. Hor egon zen hasieran, bueno, kontatuko izuet beste egun batean, zekarri zuten ez dakinungo goroldioa, bestua zegoena, eta, klaro, green bai, baina beste nun baitetik hartuta, eta, klaro, hori etzela jasangarria, baina gero aldatu zuten goroldioa, eta hor txegedatu da, bai, hor turistak egoten dira hor, argazkiak egiten. Zukin zenuen inigo argazkirik? Ez, lanean ari ginen, esan dizut, turismonako denborarik. Lanean, kanpoaldean, baina gero Virgen Blanca, bueno... Hogeita mar segundo argazkitxo bat egiteko. Selfie bat, txiko. Argazkitxo egin. Barka idazue, urrengoan joango naiz, zera, txankletak eta alkandora Hawaiiana jarrita Gasteiza, turismo estereotipo guztiak betetzera, eta ingo dut, selfia zuek eskatzen dira zuen tokian. Baina atzo, etzen eguna izan, nahikoa nuen traste guztiekin eta rodajeko kontuekin, baina... Bueno, bueltatu pozik jasoko zaitugu eta, Hori da, parranda pixate egitera joango naiz. Venga, bai, amabiak arte, bai. Gero ni Andra zar bat naiz, gero amabitan bakoitza bere txera. Josune. Andra Marizaren plaza. Esango nuke. Bueno, Tripontzi, agur, ondo pasa. Elizabal, Fernández Egarialde, zaindu asko. Bai, berdin, agur. Gaixo dira, eta jo. Zer da, goizegi udaberrian pentsatzeko ja? Ez. Utu zait, momentu hona zela Iker Laurobaren udaberria ekartzeko. Atzo Iker Laurobaren negua entzun genuen, orduan, bueno, ez dago gaizki. Pixkat, atzo negua agurtzen hasi eta gaur udaberriari ongitorri ematen hasi. Urtarria badoa, gaur azkena du, eta otsaia astearekin batera pixkat ja ez udaberri giroan murgiltzen hasten gara. Gainera, tropikal txamardako hau Euskal Herria, beraz. Gure hemen txarkagusiok dio top marmotaren arabera inigo. Imanol marmotaren arabera. Hori da. Ez dut ulertzen. Hori da, ez zenuelako batzu bigarren kafea entzun. Ez. Bueno, bigarren kafea atzu egin nuen tarte batean. Baina gero arkakusio etorri zena esan, ni mendik, arkakusioz ez dut ez broma dela arkakusio. Ez kontua da, laister dela marmotaren eguna. Eta marmota bat omen dago oso famatua. Bueno, famatuna Phil izenekoa da, baina atzo deskubritu genuen Imanol izeneko marmota famatu bat ere badagoela. Serio? Bai. Ostiralean izango da hori, arkakusiok dionaren arabera, eta
Oso ondo, izu. Zuk Imanol Marmota zautzen zenun? Ba, egia esan ez. Bueno, oso ondo. Erki gaude. Goizeko 10:46 minutu, Iker Lauro entzuten egingo ditugu rengu minutuak, baina segituan dagoeneko gurean ditugu muaretarrak, trasteak kargatzen hasi beharko dugu, hemen gure set akustikoan dena prest eukitzeko, doinuetatik haratago podcasta entzuteko aukera ere izango dugu, Gartxotun Sain Letona, aritu baita hizketan Nor eta Xabier Gorritxorekin, Gartxot, ez dakiz egirotara joango garen? Ba, bueno, berriz ere gertuko lagun bat, ekarri nahi izan dute tarte honetara. Gartxot eta bere lagun kuadrilla, Jo, ez dakizue zer dan... Gartxoten agendak ematen duena. Ez dakizue kostatzen zait, ez? Doinuetatik haratago tartea osatzeko mesedea eskatzen diot jendeari, eta berez, 2 minututan egin daiteken gauza bada, baina badakizu gaur egun nola bizi garen edo den jendea, eta beti, bai, egingo dizut, eta kostatzen zaite. Uste zuena baino gehiago tartea egiteko jende aproposa aurkitzea. Igual zuretxean patata dortiatzuk prestatu eta garagardo batzuk freskatzen jarrita, 20 lagun juntatuta. Bai, beti jendeari, eta bihar edo ingo izut, oain nintzak, motel, lau audio bialtzeak, oain nintzak, eta pakia mantzak. Baina, bueno, orain ere, nire lagun batek argi nahi izan dut, eta Xabier Gorritxo, holtza asko partekatu dugu bizitzan zehar, tamalez gaur egun estabil inolako taldeetan, baina musika oraindik ere oso, ez dakit, lengai berezi da bere bizitzan, eta badakit gainera gusto honeko pertsona badela, eta azken nobedade eta abestiei, ez dakit, nahiko aloro bizi dela, ez? Bera da aste honetako gonbidatu, eta egia esan nahiko doinu, ez dakit, distorsionatuak ekarri ditu, eta ni ere eraman hau iraganeko leku batzuetara bere abesti aukeraketak beraz, egon zen bereziak dira. Zure nahiko giro distorsionatuetan ibili zara azken astean? Bai, egia esan bai. Grabazioan ibili naiz hor, Bananas taldearen disko berria egiten, Katalunia aldean, Santi Garziarekin, eta berezia izan da. Santi Garzia mitikoarekin. Santi Garcia mitikoa, bai, komentatu dizut, nien naiz oso, nola da, mitomanoa edo. Ez naiz oso mitomanoa, baina egia da, grabatu dugun estudioan, guretzako oso erreferentzia zuzen izan diren garai bateko diska asko grabatu zirela, hoietatik asko, estan estilen guztiak adibidez, Aina bezalako talde batenak, eta gero gertuago etorrita, Biba Belgrado, eta halako talde, guretzat erreferentzia diren talde askok ere, han egin dituzte grabazioa, beraz oso esperientzia polita izan da. Sartu geha, 36 urte dazkagu, baina oraindik ere distorsioa bide lagun eta iraun dezala. Sartu dira dio, alproja. Hementxe Imarmolta, indiokerren txistea. Gauzat esango dizuet, bigarren kafeko gure txisten mailara hurbiltzen saiatzen zarete, gure txateko entzule maiteok, baina lortu, ez duzu asko lortzen, Ez nahi zure utxunea sentitu Denborazko aztearen esizaronek bi alde ditu Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hemen txesan dute, benga, pentsatzeko txokoran ijoa. Bai, indiokerrez, niri gustatu zait, bai, zera, arkakuxo. Osea, honek ez dauka paserik, oso txarra zen. Baina tira, goizeko 11 bueltan ditugula, eta joan behar dugula estudio zentraletara, azken ordukoaren bila. Antxe dugu eta Egoi Belategi lankidea preste, Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zui ere politika kontuak eta zehatzagoe amnistia legearenak badakizue azkenean atzokoan etzuela aurrera egin Juntsek kontra bozkatu baitzuen justizia batzordera itzuli da eta gaur goizean euren iritzia eskaini du EH Bilduko Mertxe Izpuruak. Una oportunidad que no podemos dejar pasar y que debemos aprovechar, ¿no? Supongo que es cuestión de todos, ¿no? Pero bueno, porque esta legislatura durará en tanto que el gobierno responda satisfactoriamente a las exigencias de las formaciones independentistas vascas. Batira, albiste txartzat jo du gertatutakoa Mertxe Izpuruak atzokoan kongresuan dena den esan oraindik ere egoera iraultzeko
denbora dutela eta zentzu horretan, Madrilgo gobernuari aipamena esanez alderdi independentisten tartean EH Bilduren aldarrikapenak aintzat hartu beharko dituela legealdiak aurrera egitea nahi badute. Dena den, Juntsei aipamen zuzen egin gabe honako hau ere esan duela Mertxe Ezpuruak. Necesitamos la investidura, a nosotros también tenemos que demostrar algo, tenemos que demostrar capacidad de dialogar y de acordar medidas que avancen en derechos y libertades para toda la ciudadanía. Ezpuruak Pedro Sánchezen investidura albidetu zuten alderdi guztiek erantzunkizun bat dutela gizartearen gehiengoarentzat onuragarriak diren legeak aurrera ateratzeko garaian. Eta Bruselan egiten ari den bidai ofizialetik Iñigo Urkullu lehendakariak berak ere nabarmendu du kezkagarria iruditzen zaiola amnistia legeak aurrera egin ez izana, besteak beste legealdia kolokan jar dezakelako. Nik esango nuke kezkagarria dela. Azken batean Espainiako gobernuak bere gobernagarritasunari eutsi egin ahal izateko Kataluniarekin konpondu beharreko edo Katalunia ordezkatzen duten alderdi batzuekin konpondu beharreko gaia izan den amnistia legea asmoarena hizketa gai izan da eta horretan adostasunik ez baldin bada lortu, kezkagarria da. Ez bakarrik amnistiaren legearen etorkizuna, baita Espainiar estatuaren gobernagarritasuna. Edonola ere, amnistiaren kontua Espainiako gobernua eta Kataluniako alderdi politiko batzuen artean adostu beharreko kontu bat da. Eta Bruselan geratuko gara, Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak Bruselan proposatu duelako nazionalitate konstituzionalek, auskalo zer den hori zehazki, baina barruti propioa izatea Europako hauteskundeetan nazionalitate horiek Europar Batasuneko erregistro ofizial batean inskribatzea eta bertako hizkuntzak ofizialtzat onartzea ere planteatu du beste neurri batzuen artean. Protokolo bat planteatu egin diot Suika presidente ordeari, non legegileak garen eskualdeak edo eskumen legegilea dugunok gure tokia izan dezagun erregioen batzordearen barruan, batzorde iraunkor batekin, errolda bat egin dezagun zeintzuk garen Europar Batasunean legegile eskumena dugunok eta hortik aurrera ia beste gobernantza maila bat lortzerik dugun, ez bakarrik ahotsa izateko, baita gure eskumenak errespetatuz gauzatu egin ahal izateko gure bozka ere kontuan hartua izan dadin. Aurreratzea baita ere, autodeterminazioaren inguruan entzungo dugula gaurko egunez Iñigo Urkullu lehendakaria arratsaldeko 3etan horretarako saio informatibo batean izango delako Europar Parlamentuko batzordean eta horren aurretik ere kolokio batean ikusiko dugu Kataluniako eta Korsikako ordezkari politikoekin batera. Informazio praktikoa agur esan baino lehen eta antza denez, istripu bat izan da, duela pare bat ordu, bai horren berri eman dizuegu, AP8 errepidean, Zaldibarren kontua da, berritasunak ditugula puntu horretatik duela 13 minutu, ondorio guztiak amaitutzat jo baititu trafiko zuzendaritzak, esan bezala AP8 errepidean, Zaldibarren eta Irunerako norantzan. Hala ere, oraindik ere, trafikoa nahiko motela dela puntu horretan eta arretaz gidatzeko gomendio egiten dutela. Hementxe utziko dugu, eguerdiko 12etan bueltan izango gara informazioaren ariaren bigarren kafean. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi eta gu bagoaz aurrera zine eginda bezala, Doinuetatik haratagon Xabier Gorritxo entzuteko. Ongi etorri entzule Doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero elkartzen garela hemen doinu berriak entzun eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako gonbidatua lagumin bat da. Xabier Gorritxo da bere izena eta abentura asko eta kontzertu asko partekatu ditu elkarrekin. Baina jakin badakit entzule fina ere badela eta musikarekiko gusto handia duela. Horregatik ekarri nahi izan dut atal honetara eta kuriosidadea handia daukat, egia esan behar balizuet, ze abesti gomendatuko ote dizkigun. Beraz, entzun dezagun bere aurkezpen txikia eta lehen gomendioa. Kaixo, nire izena Gorri da, egia esan musika beti izan du espazio oso garrantzitsuan ere bizitzan, txikitatik txirula eta txistuarekin hasi nintzen, saxofoia ondoren, eta nera bezaro gaztaroan, baxua jotzen aritu nintzen, musika taldeetan lagunekin. Gaur egun gitarra eta ahotsa kantua ezinbestekoa nere etxean, ez? Beti gustatu izan zait abestea ere bai, eta gaurkoan honako lau kantak utxun hauek hautatu ditut onera ekartzeko eta nolabait bizitzan zehar o beraiekin izandako erlazioa azaltzeko. Nere lehenengo kantak utxuna Deftones taldearen
Change abestia izango litzateke, nolabait, Deftones bezalako taldeak izan baitziran gure referente eta inspirazio lagun artean gelditu eta, aipatu bezala musikan aritzeko eta musika taldeak osatzeko, ez? Horregatik, aukeratu dute abesti hau, temazo badalako eta urteetan zehar gure inguruan ibili delako. Nere bigarren kanta kutxuna Welcome to Hill Valley Madrileko Nothing taldearena da, eta abesti honek zuzenez unibertsitate garaira eramaten hau, eta bertan bizizian emozio guztietara, ez, nolabait. Beraz, hori pixka laburbiltzen duen, o emozio hori laburbiltzen duen talde bada, hau, o disko bada, eta abesti honekin gehatzen naiz, zehazki.
that you will get up. Every single day this sun is turning red. The colors of the sky are falling over. They did it again. Here we go, this is the last salvation. We are soldiers of the new generation. Please wake up, it's so late. Come with us, today's the day. Today's the day. That's the story for him. Took him to death to find himself. Are you breathing right? Visions of your eyes and everywhere. I will guide you home just for tonight. So many questions that I've been thinking for so long. Written on a paper you cannot read by your own. Mystery confessions about something I really know. Mystery confessions about something really new. Every single night this sun is turning red. The colors of the sky are falling over. They did it again. Here we go, this is the last salvation. We are soldiers of the new generation. Please wake up, it's so late. Come with us, today's the day. Today's the day. Nere hirugarren kanta kutxunak, zuzenez ez dakit beste mundu batera eramaten nau, nere bizitzan ikusi dudan ez dakit kontzerturik hoberena, o top 3 dago fijo, eta hori da Perth, abestia Bon Iverrena. I'm tearing up across your face. Moved us to the light. Terrified your name. It's something faint. This is not a place, not yet awake. I raised the lake. Stood alive for you. Stood alive for you.
notice. What I know what it is pouring, wiring up. You're breaking your ground. Nere laugarren kanta kutxuna recienteagoa da, etzuna idea, El Petit del Caleril talde kataluniarrana da, Donostiko da badan ikusieten kontzertu hoberenetarikoa eta gehien gozatuetentarikoa izan da, eta gainera orain, Gorka Urbizuk atera duen diskazoan produkzio lanetan daude eta diskoan influentzia handia izan du. Hemen nahiko ez ezagunak dira, baina kriston grupazoa da eta hautemazo bat. Eskerrik asko Xabier zure gomendio guztiengatik, benetan kantu interesgarriak ekarri dizkiguzu. Eta zuri entzule, eskerrik asko bestaldean egoteagatik, eta hurrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz Xabier Gorritxoren azken kantu kutxunarekin. El Petit del Calerilen, ez una idea. Aio! Que brilhi l'aire i diu que
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Soinu proba bukatzen ari gara, segituan moaretarrak hementxe gurekin, bigarren kafean. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak lasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgowko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain, ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, bueno, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, ose. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, adosek. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela, bueno, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan bezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta bat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu. Eta berzenaz ez duzu lana egiten da plazeja. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson, Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson, Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning
Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Justu musika honek goratzen dite momentu niretzat berezia, banengoen sikuleko lakuan, beste iparraldeko ertzan, beste ertzan ikusten zan mendiak, horre glasiarrak, dana elurtuta, eta ni pentsatzen, araño ego behar dugu, ditzen zaigun arainik ere, 4.000 metrotara igotzeko, hau horra izango da, baina justu iluna barra zan, eta agertu zanan kuadrilla bat, danak edadekoak, gizonak eta emakumeak, eta soinua eta bibolina atera zuten, eta hasi zian abesten, eta juritzat momentu hori izan zen ikaragarria, imaginatuan, Kirgistanen, laku ertzean, iluna barra, zaigun jende askoan bainatzen, batzuk gaur bat zeuden nire sakabanatuta, eta nire nengoen nire kanpin denda ondoan nuela eta horako karpa batean jesartuta, eta aurrean jarri zian hori abestea, eta flipatu din nuen, zelako abesti polita eta zen abesten zuten, gaiak guztiek abesten zuten, gizonek eta emakumeek, eta oso oroitzapen polita dut, hori, esan bezala, lakua, musika, ni bakarrik, beste aldean mendiak, eta menete, hostia. Behitu non sartu nazen, baina, hostia, momentu dago ez dit inorken duko. Naiz bidaiari. Asteazkenetan arratsaldeko 6etan. Orain bai, goizeko 11:30 minutu, bagara prest, muaretarrak zuei orkesteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizeakin moitzen dana bizar erdoilu espainalbotik geisten da. Bals baten kulunkak bizarra ordaintzen duenean, memoria astindu eta dudak azaleratzen dira. Erabakia hartzekotan gaudenean, zenbatetan pentsatzen da, hobe urrengoan, orain, derrip eta listo. Ez dakit nire primak diren, baina oso gertuko sentitzen ditut gure gaurko gonbidatuak, baita beraien gogoa eta beraien bidea ere. Zenbat ikasi dugun elkarrekin batez ere, jarraitzearen edertasuna nolakoa den. Pandemia osteko atrofia emozionalak zerbait ekarri bazuen, sormenaren pizte berri bat izan zen, eta apostuak egin eta bide berriak arakatzeko gogoa ere bai. Testuinguru horretan abiatu zuten Mali Gerriko eta Eli Berazak Muare proiektua. Lehenagotik elkarrekin arituak baziren ere zerbait pertsonalagoa sortzeko bidean, kantu berrien sorkuntzan eta soinuaren bilaketari ekin zioten. Sintetizagailu, erritmo kutxa, looper eta antzekoekin saltsan ibili ostean prozesuak ere ekarri du lehen uzta. Balio dute kolektiboaren gerizpean, kaleratu berri dute Muare, lehen diskoa eta gurean ditugu gaurkoan Mali eta
Eta Eli, ongi etorri eta eskerrik asko gure gonbita onartzatik lortu dugu azkenean. Lortu dugu. Eskerrik asko zuei. Bai, zemuz zaudete, ze aldarte, bueno, beti bezala zuen prozesua ezagutzen denik, baina entzuleari ere eman behar diogu informazio pixkat, eta duela, 3 aste edo, kaleratu zen disko urtarriaren hasieran, ez? Okerre, ez banago, bere osotasunean. Bai, zea saretan irekian, bai, aste pare bat jarri genuen hori da. Barkatu gartxoz, sarrera polita egin diguzuen. Saiatzen naiz. A ber, bi egi daude bata sarrera polita egin duela, normalean ere alaxe egiten duela, baina esaten badiozue puztu ere egiten zaigula, orduan neurtu egin behar dena. Bai, kontuz, Polita baina neurrian. Neurrian, hori da. Hainbesteako ere ez da izan. Galdetu nahi zuen, ze aldarte daukazu ezen prozesuak dira, aurrera penkantoak erateratzen dira, baina, bueno, ja badago lehen, ez dakit, lagin hori kalean, ez? Horrek ere emango zizuen ja abia puntu baten sentsazioa diskoaren kaleratze horren ofizialtasunak, ez da? Nola zaudete? Bueno, justo komentatu izan dugu bion artean, abia puntu bat baino, fase baten bukaera, fase baten izteko modu bezala sentitu egulagu gehiago disko honen kaleratzea, ez? Zen azkenen, oain dela urte bete edo jotzen hasi ginen abesti batzuk dira, urte bete osoan jotzen ibili geranak, eta, bueno, ikasten jungeran enean, grabaketaren prozesuan ere ikasten segi dugu, eta bukaera bat bezala izan da, baina egia da aldi beren, publikatu izanak, publikatu izan ari zaigula bide desberdin batzuk irekitzen, ez? Orduan, bueno, hor, erdibideko laino batean gaudela esango nuke. Esaten da, ez fase bat bukatzen denean beste bat hasten da. Bai, hori esan nahi nuen pixkate, azken urtetan egin dezuten lan horren irudia badela. Kuriosia dakatze bide berri irekitzen ari dira. Experimentazioa, kontzertu aukerak, motivazioak. Egie da, hori, pentsatzetik itxiera bat zala, derrepente irekiera berri bat ikusten da, ez? Baten igual, ezakit diskarako erropa, estetika, igual beste gauza batzutan pentsatzen hasi ginen, eta baten, irikitzen da beste uniberso bat bezala, baina ez dakigu oso argi zer dan iriki dana. Badakigu, urte bete damakigula ja abesti hauekin, eta sentitzen dugu, hemendik apiria bitarte edo ditugun kontzertuak eman. Eta ja, pixkat gauza berrikin hasteko gogo bat, baina ez dakigu oso zehatz zer dan. Baina zerbait, pixkat diska hau ja txira bat izatean nahi degula, ez? Ez gari lortzen, baina lartuko dugu. Zaila da, ez? Kaleratzen da, orduan. Bai, kaleratzen da, eta karo, jendea orain ari da entzuten, ez? Asko, karo, urte hontan zehar, esan digute jota nun entzun daiteke, eta gunekan mamarruma kulturaletan grabatutako audio pare bat hor jarrita sarean, baina, karo, hola zeo zer dezentean entzuteko modun ez geneukan, eta orain bai, eta bueno, disko bat kaleratzeak emate izun edapen hori edukitzen ari gera, ez da izugarrizkoa, baina, nola baitekoa bai, eta aldi beren guretzat gure burun itxiera bada, ez, orduan hor. Hor, kuriosoa da, eta hemen ere, ustez, ez dela lehen aldia, baina askotan taldeak berak nola bizi duen prozesua eta kanpoko entzuleak, ez? Zen, badirudi hemen, bira, disko berria, orain dela 3 aste atera dena, eta, prozesua ezagutzen ez duena, gaur ezagutzeko gaude hemen, igual, abia puntu gisa ikusten du. Gertatu zitzaigun behin, talde bat zen, eta galdetu genien, diskoa kaleratu berri, eta zein da diskotik zuei gehien gustatzen zaizuena. Eta erantzun zigun, atzo estudioan grabatu genuena. Eta izan zen, bale, hurrengo, zure abesti gustukoena momentu hontan da disko berrirako grabatu berri duzuna. Baina guretzat berriak dira, oraintxe eskuen hartan dozkegun diskoarenak, oso fase desberdina. Eta dekalaje hori gero eta gehiago gertatzen da, ez? Soporte fisikoak vinilora eraman nahi badituzu horre sortzen duen atzerapenarekin, jende egon daiteke entzuten kantu bat, zuk konposatu duzuna 2 urte lehenago, baino grabatu duzuna, ia urte bete lehenago, urte bete baino azkarrago gauzak egitea ere, ez da erresegia, ez? Eta hor, sortzaile bezala badago puntu bat, niretzat hau, erabilia dago, ez gastatu xamar badago, eta hor erronka zuzenekora eramatea fresko xamar, ez? Bai, beti goaz, ez dakit, nola esaten da. Karrera batean bentaja utziko baligute bezala, ez? Ez dakit, bai, sortzaia beti ongo da entzulea, baina pixka bat aurrerago alderdi
horretan, baina, bueno, hasiera bukaera izan dadia eta etorri behar dena. Hora, aipatu nahi nuen, bueno, abia puntu gisa pandemia aipatu da, biak aspaldiko lagun ezagun eta elkarrekin aritutako musikariak zeate. Pixkat, kuriosia daukat, konbustio, ez dakit, espontaneoa izan zen, muare sortzeko bidea, pertsonalki, bakoitzak bazen eukaten ideia bat bikote gisa bide bat egiteko, azken urtetan egindako esperimentazio horrek indartu duen hasieran igual hain indartsua etzen ideia bat, pixkat oinarrira joan nahiko nuke zen, bueno, eskarmentu handia daukazuen bi musikari izan da, pertsonalagoa zen bidea, hau nundik jaio zen edo ze gogotik, hori kuriosia daukat. Hemen txanda eskatzen. Esku altxa bar da, Beti gabiltzola. Nik bai sentitu nun, bueno, beti taldean ibili izan naiz, baina nolabait zerbait ezakit, esentzialagoa edo nahi nula, ezakit zure kasun ze izan zen. Eta igual, ez esan nahi pandemia izan zenik hemen, ezakit zer. Baina, bueno, geunden momentu batean, ikusi nahi zenitun lagunak ikusteko, ez? Igual bi lagun izan martzian, edo, bai, pues bueno, esentziara jun, eta hor pentsatu nun, benetan zer da nahi detena, ez? Eta ez esan nahi taldean ez detenik nahi musika egin, edo, baina bai, zerbait intimoagoa igual, edo nereagoa. Ze taldean beti, zea iritzi bat gehiago, ez? 7 pertsonan artean edo 4, zea iritzi bat. Baina zerbait nereagoa edo iteko goa sentitu nun. Bai, nik ere antzeko zerbait. Bai, nik gainera baneukan gogoa dinamika batzutatik ateratzeko are bai. Eta hori da. Baina, bueno, galdetu duzun moduan, hola, biko bat osatzeko ideia, nik behintzat ez nukan buruan, ez dakitzuk, baina niretzat gehiago izan da, behin aterki baten azpin izketan buelta ginen etxera, eta momentu hortan ateazan idea bat aizu, zerbait ingo deu? Eta, benga, bai, ez? Bai. Euskanekin gero bateria bat beharko gendun, edo hori da. Azkenen bukatu dugu 1.000 katxarritokin, baina momentu hortan, ez? Bai, baina ez da lehenagotik buruan geneukan zerbait, egunen baten zutan zerbait ingo deu, ez? Hola, nahiko espontaneoa izan zen momentu hori niretzat behintzat. Bakoitzak bere aterki zuen, ez aterki bakarraren? Aterki bakarraren. Eske askoz poetikoagoa da hori. Aterki baten azpian sortutako taldea. Munduan euria ari zuenean, ez da, bueno, aterki hori ala ere, eta hemen galdera polit bat egingo dut, bere garaian ibilbedik hori ere botanien, bueno, aterki hortan bidea egin dezue, eta azkenean bikote bezala ere, egonkortu da bide hori, lehengo pausa hori ikusi dugu, galdetu nahiko nioke bakoitzari bestearen kualidade handienaren-gatik. Hau da, lehen aipatu du Elik ere, askotan dinamika batzuetan rol batzuk, edo dinamika batzuk izaten ditugula, eta, bueno, hortik atera nahi, bide berri batiekin, aterki honetan gustora zaudetela behintzat nabari da. Musikari bezala Eliz eman dizu maik eta alderantziz. Bada elkarri loreak botatzeko momentua. Edo trapuzikinak ateratzeko. Edo trapuzikinak, ez da lotxarazteko egindako galdera bat, baina gutxi galdetzen da eta interesgarria irutzen zait askotan parean daukagunari zerbait esatea, hau ikasi dut edo hau eman didazu eta ez dakit tarte bat behar dezuten pentsatzeko, hori seinale txarra izaten da, baina behar bali mazute urrengo galderare egingo dizuet, baina lehen kolpean horrela ze okurritzen zaizue. Neiola lehen kolpean seguru bat ezakit hau dan igual kualidadik handiena, baina baintxe etortze zaitena da, nire ustez maili dala pertsona bat musika daramana oso barnen eta oso modu korporalean. Eta horrek albidetzen diola inspirazio handiko musika sortzea. Oso gorputzetik ateratakoa eta oso sentimendutik ateratako musika, ez? Nik ikusten bai hori gorputzean musika daukan pertsona bat bezala eta oso pertsona korporala aldi berean. Orduan, irutzen zait, zentzu hortan inspiragarria niretzako eta hori, melodia inspiratuak eta, bueno, tematika sakonak eta ateratzen zaizkio, nire Nikola ikustet horregatik, ez? Gorputzetik edo erraietatik ateratzen zaion zerbait dela.
Ze politia. Bai, nik ere ikusten dute. Ai, ama. Kostako zaizu horri buelta matea, zerbait hona Oso majada. Lagunen laguna. Tortilla patata ondo atatzen zaio. A ver, nik Google hemen daukan, batzut topikoen zerrenda bat. Bueno, nik ere nahiko argi, ikusi dut zen nahi nun esan. Nik bai benetan sentitzen detela magia hilen dezula. Jakintza handia daukeztu, musikalki. Eta bai, hartzen dezunen teklatue, bueno, hau txakine bai, zuk ez esan arren batzutan, bai, irutzen zait, daukezula ikuspegi oso berezi bat, harmoniatako, eta bueno, ematen diozula puntu bat, eta ezakit, profesionaltasun bat, moareri, ez duken aukiko bestela. Eta gero, esaldi edo ideia oso xinpletatik, atera zaizkizula kriston poesiak, ezakit espero zenun hori. Ez, baina, inoiz pentsatu. Bai, ekarri duzu pare bat edo 3 kanta, ez? Igual esaldi bat, ezakit, goizero pentsatzen dezuna, baina, ezakit, poesia, indezu. Poeta bat. Eta hori deskubrimentu guai bat izan da egia esan. Bai, esan behar nuke, Gartxoten sarrera zegit polita izan denala, ez? Baina galdera honek sortu duen unea, uste dute Moare 2.0 aterako dela elkarrizketa ondatik, Bueno, entzule jakiteko, hortxe besarkada pixkat fallido izan da, ze besarkada bukatu bi kaskoak talke eginda, baina tira. 15 minutu eguerdiko 12tarako, 2 kantu oraindik entzun behar ditugu, beraz, zure baimenarekin Gartxot, galderatxo bat, eta lehen kantu eskatuko dizuegu, eta galderatxo pixkate emozioetatik edo urruntzen da, baina jakin badakite aipatu dituzuen erronko horien artean, badagoela bikote bezala zuek aipatutako katxarrito guzti horiek martxan jartzea, eta hor masterclass mordoa egin duzuela, eta kaso masterclassak emateko moduan zaudetela, inoiz aitortu zenidaten hori egiteko asmo ere bazenutela, pixkate egin duzuen garapen teknologiko hori guztia azaltzea, igual ondo etorriko litzeguken hori, baina tira nolako izan da, luperra, erritmo kutxa, teklatua orain hemendik, teklatua orain handik, beste teklatua, ahotsa hemen, ekuazio komplikatu xamarra da. Bai, igual argitzea, masterclass bat emateko moduan ez dut uste sentitzeganik, baizik. Osa, gehiozan, elkarbanatzea, bai. Idea hori, bai, ez? Saltxan gabiltzan jende hon artean, bai, ikasi deuna elkarbanatu pixkat. Hori da, bai, nik hori ikusita, lehenengo 17 galdera sortzen zaizkita, 17 galdera horiek erantzutea edo, ez? Ja, guretzat izan da, lio bat. Gure jakintza oso oinarrizkoa zen hontan eskinenean, oraindik ere nahiko oinarrizkoa dela esango genuke, baina ikasi dugu dexente. Eta asko izan da proba eta katxa. Esan nahi, hau honeko hola sona dezan nahi deu, nola ingo dugu. Probatu kable hau sartuta eta hau grabatuta, zemuz, hau egiteko kable hau atera behar dugu eta ez dugu grabatu behar. Tutorial pila bat ikusi. Bai, YouTube asko trabatu dugu. Eta hola. Eta gero ez dirudin arren, gure kable atera sartu horietako asko usteet ez jakintasunetik datoztela. Segura existitzen dara beste katxarrito bat, kable hori ez atera behar izateko eta holako historik, ez? Baina hor gabiltz, ikasten. Baina horrek ere badu xarma, ez? Bakoitzak bere modua aurkitzea. Nik ere zenbatetan logiken hortarako botoi badago, norbaitek esaten didanen tani. Bi ordu pasadete minutu baten egiten. Baina horrela ikasten da, ez? Hori da ere ikaste prozesua. Nahiko artisaua gara uztaigu prozesua. Bikote zein izango da eskeniko diguzuen lehenengo kantua? Bals, izena du. Eta, aipatzea Joseba Sarrion handian letra bat dela, pixka bat moldatuta, eta, mai jarritako melodia polit bat. Zoazte gure set akustikora, eta Bals entzungo dugu segituen.
Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan Moare taldeko bikotea preste dugu eta eurek nahi dutenean bals eskainiko digute. Zuek nahi duzuenean eskak. Lasai, hasi. Vale, irikiko dute iriki beharrekoa. Eta hasiko gara berriro. Aipatu du kablea sartu eta atera, ez orain nik kanal bat iriki behar nuen eta ez dut iriki. Sistema artisauaren. Hori, hau da. Aurrera nahi duzenen. Besarkatu ginenean maitasun poema bat eskatu zidan berriz izterrak nere giltzurrunen inguruan estutu zituenean maitasun poema bat eskatu zidan berriz zer egin poeta ofizioa ez da erresa zer egin poesia odolezko izerdia da zertarako ekarri izua eta ikara izarartera azala sentitzearekin aski da eta dena dela larrua jotzeko ez da hain giro poetikorik behar Hortxe lehenengo kantua, badatoze Moaretarrak gure entrevista setera, eta segituan jarraituko du alderekin, baina Goiuri eta Gartxoti zehaztapen bat egin behar diet. Ni hemen naiz pixkate supertzak gainon. 8 minutu eta 20 segundu falta zaizkigu, eguerdiko 12etarako eta horrek esan nahi du ondo nortu behar dugula, kantu bat geratzen zegulako oraindik eurei entzuteko, bai? Osondo. Nada, zuk sarraski egingo zu, Goiuri. Bale, azkar bat egingo dugu, ez dugulako kasi denborarik. Badaukago. Sarraskia. Sarraskia tartean letrak hartu eta, letren inguruko galderak egiten ditugu, batzuetan galdera zehatzak eta bestetan prozesuaren inguruan eta gaurko nere lehenengo galdera horretan oinarrituko da, ze ikusi dut, adibidez duda bestian ez, batura, biadura, ohitura, ardura, tristura eta memorian bizioa, tradizioa, levitazioa, adikzioa, oso herrimetan
oinarritutako kantak direla, eta jakin nahi nuke prozesuan nolakoa da. Hau da, bertsolaritzan bezala azkeneko puntuarekin hasten zareten eta hortik sortzen den abestia, edo baduzuen, transmititu nahi duzuen mezua eta gerora iristen dira erritmak, nolakoa izan den prozesu hori jakin nahi nuke. Bertsolaritzakin zer ikusik, ez? Osea, ez gea, jaioak. Bertsolariak ofenditu gabe. Bai, beti hasi da ideia batetik. Nik usteet, eta horri forma ematen junala, nik usteet fonetika jundala pixkat bidea markatzen. Ez igual rima bila jun, baina, hemen behar da, ez? Beste batzutan, zero, osea. Bai, askotan ez zero rimatzen. Edo kanta bat da esaldi bakar bat, errepikatuz. Orduan, hortik, fonetika, esango nuke. Vale, fonetika. Beste galdera bat, priman, zenbat ikasi dugu itzalean? Esaten duzu, ez dizut galdetuko zer den ikasi duzuen hori, baino jakin nahiko nuke ea orain beldurra ematen dizuen agian itzalean ikasitako hori, orain diskoa publikoratu duzunean eta guk gure ganatu dugunean ea ikasiteko hori galdu egingo den edo beste forma bat hartuko duen edo... Wow, polita. Bai, ikasitakoa galdu ez erantzungo nuke, ikasitakoari gehitu, ez? Ezakit, bizitzak aurrera darrai eta ikasketa prozesuak ere bai, orduan oinarrian ikasitakoa ezinbestekoa da, ez, aurrera egiteko. Egida itzalen egotea erosoa dala, eta bertigo pixkat ematen dola. Itzalean zaudenean, esatzu, ze ona hau, eta gero konpartitu behar dezunen, ostras, igual ez da inona, ez? Bertigo puntu hori bai, baina. Bauka lotura abestia badago pixkat bi emakumen arteko elkarrizketa batean oinarritua eta itzalean ikastearen historia horrek harreman asko dauka emakumetasunarekin, eta emakume bezala ere toki bat hartzeak estena tokian, bai, suposatzen du aurre egitea diozun bezala, ez, pixkat. Itzalean erosotasunetikan argitara ateratzeak badauka hor ausardia pauso bat, eta bai, horrekin erlazionatuko nuke nik abestia. Eta azkena, emakumeak itzalean edukitzuarekin zerikusia handia duen Bizar Urdin pertsonaiaren gatik. Bizar Urdin izena du abestiak eta ez dakit oinarritu zareten Bizar Urdinaren ipuin zarrean edo nola iritsi zineten horrela edo zergatik Bizar Urdin? Bizar Urdin izan da nire kasuan behintzat txikitatik persegitu nauen ipuin bat. Eta ez nun ulertzen oso ondo ze sentsazio transmititzen zean, baina zerbait ilun ezan. Eta, bersio desberdinak irakurri ditut, ipui horrenak, eta bar. Eta, pixkat atera zan, gaur egungo bertsioa ipuin horrena. Bakoitzak ulertu ezala nahi duen bezala. Oso ondo, sarraskia gaindituta? Sarraskia gainditu dute, baina uste dut ia astirik gabe bigarren kantuare eskatu beharko diegula. Gartxot, nahi oso azken azpimarraren batekin, baina... neukan hemen edizio fisikoa, estetika, etorkizunari buruz galdetzeko ez doa, baina, seinale hona da ere denbora azkar pasa izana. Nik pixkat hausnarketa txiki bat, balio duteren gerizpean atera ezue diskoa, eta horre gaur egungo munduan ere kolektiboa eta individuaren arteko talka horretan, aipatu nahiko nuke ze alderdi positibo ikusten diezuen alako lanak eta ez dakit gerizpe horri, ez? Elkarrekin konpartitzaren gerizpe hori, tamalez gaur egungo gizartean geroz eta gutxiago ikusten dena. Horrek ere emango zizuen indarra, ez? Pixkat hori borobiltzeko bakarrik ezin da, esaten da, baina kasuntan zuen kasuan ere importantea izan da, ez? Babes hori. Bai, oso importantea, bai. Bakarrik ezin da eta lagunekin hobeto, ez? Eta, zu kide bestela ere badakizu zer dan. Kinston pila prozesu guztian zehar eskertu dugun babesa da, eta gerizpen baino argitan egoteko, baina denok elkarrekin, ez? Hori da, jendea jakin dezala, ez dakit, fokoa eta argia ez direla gauza bera, eta gauza benetan politak egiten ari dela jendea, eta bungare horren adibide bat. Bagoaz, azken abestiarekin, ez da? Bikote, zein izango da azken abestia? Prima. Primarekin, bagoaz aurrera.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan eta gaurko saioa agurtzeko Muare bikoa eta euren prima. Nahi duzunean eskak. Eskerrik asko bikote, nahi duzen arte, Muare, bagoaz, minutu bateko atzerapenarekin informazioaren txanda orain, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.